Eta EH Bilduk erabakitzeko eskubidearen aldeko mozioak aurkeztu dituzte gaur Gipuzkoako Batzar Nagusietan. Bi alderdien proposamenek Espainiako estatuarekin dagoen harremana aldatzeko beharra azpimarratu dute, eta mozioak aurrera irten dira eguerdian eginiko botaziotan EAJ eta EH Bilduren aldeko 39 bozkei esker. Egiari Zor elkarteak estatuko biktimen aitortzarako eskaerak egiteko epea berriz ere irekitzeko eskatu dio Eusko Jaurlaritzari. Gurutze Jantziri atzo Urnietan eginiko omenaldian bota zuen eskaera. Jantzi, 1900ko irailaren 24an hil zen, Guardia Gurutze Jantziren oroimenetik osatu berri den espero dugu legegintzaldi hau aitortzaren legegintzaldia izatea. Eta horretarako premiazkoa da hainbat gai martxan jartzea luzamendu gehiagorik gabe. Sarek agerraldia egin du gaur goizean Bilbon, datorren urtarrilaren 11an antolatuko duen manifestazioa aditzera emateko. Urtero egiten du erakundeak hitzordu honetarako deia eta 2025ko ekimenak behin betiko bakea, konponbidea eta elkarbizitza izango ditu hizpide. Eguerdion guztioi. Ordubiak eta 2 diren honetan ekingo diogu gaurko albistegiari. Gipuzkoako Batzar Nagusietan politika orokorrari buruzko eztabaida izan dute goizean. Taldeek aurkeztu dituzten mozioak izan dituzte hizpide eta horien artean dago EH Bilduk eta EAJak erabakitzeko eskubidearen alde adostu duten mozioa. Bertan, bi taldeek diote Espainiako estatuarekin beste harreman mota bat izan behar dela, aldebikotasunean oinarritua eta bertako erakundeek hartuko dituzten erabakiak adostutako sistema baten bidez bermatu behar direla. Bi mozioak aurrera irten dira, EAJ eta EH Bilduren 39 bozkei esker. Gaur indarrean dagoen estatutua bere osotasunean bete dadin berariaz eskatzea lortu dugu. Baina ez hori bakarrik. Azken hamarkadetan eman diren eskumenen interpretazio erregresiboak ere salatu nahi ditugu. Izan ere, Euskal Herria nazio gisa aitortzea ezinbestekoa da herri gisa aurrera egiteko. Gure gero eta izaera politikoaren erabakitzaileak, gure ustez, abertzaleon ustez, bakarrik Euskal Herritarrok izan beharko ginatekela. Subjektu politikoa izan behar dugulako, demos herria garendaren aitortza alegia. Herri bat garelako gure hizkuntza euskara eta historia propioa duena, eta foraltasunean, hau da, gure eskubide historikoetan eta printzipio demokratikoan oinarriturik batez ere, aske eta demokratikoki behar dugulako gure etorkizun politikoa erabaki. Gurutze Jantzi omendu zuten atzo Urnietan, Guardia Zibilaren eskutan zegoela hilzenaren 31. urteurrenean. Ekitaldia Egiari Zor elkarteak antolatu zuen, eta bertan, estatuko biktimen aitortzarako eskaerak egiteko epea berriz ere irekitzeko galde egin zuen talde horretako kide den Pilar Garaialdek. Gurutze Jantzi gerategi erail zutenetik 31 urte betetzen diren egun honetan, oraindik bere heriotzari buruzko bertsio ofizialak argitu gabeko galderez eta itzalez josita dirau. Gurutze Jantziren oroimenetik osatu berri den Eusko Jaurlaritzaren gana jo nahi dugu. Mezu xume, baina garrantzitsu bat helarazteko. Espero dugu legegintzaldi hau aitortzaren legegintzaldia izatea. Eta horretarako premiazkoa da hainbat gai martxan jartzea luzamendu gehiagorik gabe. Hala nola, 12/2016 aitortza legearen eskaera berria izapidetzei epe berri bat zabaltzea, legea bera garatzeari ekitea eta erreparazio neurriak parekatzea, estatuaren indarkeriaren biktimen egunaren oroitzapena urteko egutegian finkatzea. Era berean, jakinarazi nahi dugu, Egiari Zor Fundazioak eskaerak biltzeko dinamika berri bat abiatuko duela. Aitortza eta erreparaziorako euskal legea berriro irekitzen laguntzeko. Izan ere, lege horretarako sarbidea itxita denbora gehiagoan egonda, irekita egon dena baino. Aitzakarik jarri ezin zaion kontu prepolitikoa da hau.
aitortzaren garaia bai. Eskerrik asko. Sarek 2025ko urtarrilaren 11an antolatuko duen manifestaziorako deialdia egin du gaur goizean Bilbon. Agerraldian izan da Xabi Ealo. Urtarrilaren 11arako deitu du Sarek urteroko manifestazio nazionala, behin betiko bakea konponbidea elkarbizitza lelopean Bilbon izango da hitzordua, eta Sareko bozeramaileek adierazi dutenez, Euskal Gatazka politikoaren zenbait ondorio konponduta daude dagoeneko, baina beste batzuek oraindik oinazea eta bidegabekeria eragiten jarraitzen dute. Saren lanean segituko dugu agertoki hori lortzeko eta bake justuaz hitz egiten oraindik ikusten ez diguten korapiloak askatzen lagunduko dugu hemendik aurrera ere, lehen bezala. Askatasunean eta bestearekiko begirunez bizi eta jarduteak elkartzen dituzte elkarbizitza eta behin betiko bakea. Datorren urtarrilaren 11an beraz, Bilboko kaleak euskal gizarteak guztioi eskatzen digunaren adierazpen argia izango dira. Ordua da, behin betiko, konponbidearen, bakearen eta elkarbizitzaren unea da. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Saila desokupa talde ultraeskuindarrarekin kurtsoak ematen dabilen ertzaina ikertzen dabil. Hala, Bingen Zupiria buru duen sailak, ertzaintzaren barne arazoetako burutzak zehazki, egoera honek batera ezintasuna baote dakarren aztertuko du. Gasteizko Arabarren zaharregoitzan erabiltzaileek jasandako ustezko tratutxarrak bertako langile dituzten lan baldintza zaurgarrien ondorio direla salatu dute ELA eta LAB sindikatuek. Atzo eman zuten egoera honen berri egoiliarren senitartekoek zein zaintza Araba taldeak. Astelenean Gasteizko Laku auzoko Arabarren erresidentzian gertaturiko tratutxarrak familiakide zein zaintza elkarteak salatu ondoren Arabako Aldundiak inspekzio bat irekiko duela jakinarazi zien atzo hedabideei. ELA sindikatuak egoeraren aurrean, Gasteizko Arabarren adinekoen egoitzan egindako salaketa, sektoreko langile eta egoiliarrek bizituten egoera prekarioaren emaitza besterik ez dela argitaratu du. Labek gainera, tratutxaren arrazoia erresidentziako langileek urteak salatzen daramatzaten lan baldintzen ondoriozkoa izan dela alegatu du. Hala nola, ratio guztiak eskasak, langileen ordezkapenik eza, gehiagizko lanaldiak, laneko segurtasuneko baliabide eta neurririk eza, plantillako langileen mobilizazioa bultzatzen jarraituko duela dio ELAk. Labek honi, EAJak PSOEri eta beraiek gobernatzen dituzten administrazioei erantzunkizuna, inplikazioa eta erreparazioa exigitzen diela gehituz. Asteleen arratsaldean egin zuten elkarretaratzea uharten, asteburuan herriko festetan hainbat adin txikikok jasandako sexuerasoak salatzeko. Gizonezko bat, barraketako langilea zena, atxilotu eta kartzelan sartu dute, hainbat haur urkitzea egotzita. Uharteko talde feministak eta udalak bat egin dute elkarretaratze batean, hainbat adinkabek euren jaietan jasandako sexuerasoak salatzeko. Kaltetuei elkartasuna adierazi nahi izan diete eta iragarri dute udala herri akusazio gisa aurkeztuko dela prozesu judizialean. Era berean mundu guztiari eskatu diote horrelako egoerak salatzeko eta iragarri dute udalak neurri egokiak hartuko dituela horrelako gertaerak berriro gertaz daitezen. Horrelako egoerak salatzeko eskatzen diogu pertsona guztiei. Herritar guztiek adingabeak babesteko betebeharra dutela gogoraraziz. Gainera, Uharteko udalak neurri egokiak hartuko ditu horrelako egoerak berriro gerta ez daitezen. Agoitzeko lehen auzialdiko epaitegiak behin-behineko espetxaldia, komunikatua eta fidantzarik gabea ezarri dio Uharten atxilotutako feria saltzaileari, ustez 16 urtetik berakoei sexu erasoa egiteagatik. Orain arte 9 salaketa aurkeztu dira ukituengatik.
Hala ere, ikerketaren garapena aurreratuta, biktima gehiago ager daitezke, epaiaren esku utzi ondoren emandako autoan jasotzen denez. Egindako ikerketa egin bidetatik ondorioztatzen denez, irailaren 21 larunbata, ikertuak Uharteko azokarreran kokatutako El Grilloloko azokako atrakzioko langileak ukituak egin zizkien 16 urtetik berako neskei hanketan, ipur masaian edo bularretan, eta atrakzio barra blokeatu zuen, baina ezin izan zien bertatik jaitsi. Momentu honetan epaitegiak ondorioztatzen du behin-behineko espetxaldia neurri egokia dela, ez dela neurrizkanpokoa eta behar bezala lortzen dituela haren helburuak. Datorren asteburu honetan ospatuko da Gasteizko Alde Zaharrean Erdi Aroko azoka. Aurtengo edizioan ez da ordea apaingarrietan Dabiden izarra bezalako zeinurik izango, Israel Gazan egiten dabilen genozidioa dela eta. Udalak Gasteiz Txiki auzo elkarteak egoera salatu eta eskaera egin ostean onartu du aldaketa hau aurrera eramatea. Gasteizko Alde Zaharrean asteburu honetan egingo den Erdi Aroko merkatuko apaingarri moduan zeuden judaismoaren estandarteak kendu dituzte. Estandarte horien artean Dabiden izarra zegoen. Sortu zenetik Israelgo estatu sionistaren bandera nazionalaren ikurdena. Gasteiz Txiki auzo elkarteak tamalgarritzat jo du ikur hauek jarri izana. Gazako genozidioa gertatzen ari den bitartean hain zuzen. Erdi Aroko merkatuko aurreko edizioetan ere ikusi ahal izan dira ikur hauek. Izan ere, Erdi Aroan Gasteizen bizikide ziren 3 erlijioak irudikatzeko helburua zuten apaingarriek. Estandarteak antzezpen historikoaren parte direla eta ez diotela inongo jarrera politikori erantzuten, baina Erdi Aroko azoka gai honengatik kaltetu nahi ez dutela adierazi du Gasteizko udalak. Beraz, auzo elkarteak plazaratutako kexen ondorioz, Erdi Aroko merkatuko dekorazio elementuak kentzeko eskatu dio udalak enpresa esleipendunari. Eusko Jaurlaritzak pisu turistikoak kontrolatzeko araudia jorratzea aurre ikusten du. Halaxe jakinarazi zuen atzo, Gasteizko Legebiltzarrean Javier Hurtado turismo sailburuak. Besteak beste, turismo tasari buruzko proposamena aurkeztuko dutela jakinarazi zuen. Se trata del desarrollo de una nueva ley de turismo, de la aprobación del Plan Sectorial de Turismo y del impulso a un tributo a las estancias turísticas. Y la nueva ley también debe incluir el turismo inclusivo y accesible, que no se recoge en la actual. La vivienda es un derecho y por ello creemos que hay que seguir actuando y controlando una actividad que por su naturaleza convive directamente con la ciudadanía. Nafarroako Ogasuneko langile batzordeak elkarretaratzea egin du gaur Iruñean lan baldintza eta zerbitzua hobetzea aldarrikatzeko. Bertan izan da Irune Rejano. Nafarroako Ogasuneko langileen batzordeak AFAFNA, Comisiones Obreras, ELALAF eta UGT irailaren 18ko mobilizazioari jarraituz gaur beste elkarretaratze bat egin du Ekonomia eta Ogasun Departamentuari lan baldintzen eta zerbitzuaren kalitatearen hobekuntzan negoziatzea eskatzeko. Hala ere, Ogasuneko langileen batzordeak positibotzat jotzen du produktibitate osagarriaren 15% Foru Ogasuneko langile guztiei zabaltzea ahalbidetzen duen arau aldaketa. Aldi berean, langilei eskerrak eman nahi dizkie mobilizazioetan parte hartzeagatik aipatutako arau aldaketa ekarri baitute. Foru Ogasuneko langileen protesteek aurrera jarraitzen dute, lan hobekuntzak negoziatzeari uko egiten diotelako. Irailaren 18an mobilizatu ostean, joan den astean parlamentuarekin bildu ziren eta langile publikoen estatutua aldatzea lortu zuten. Produktibitate osagarriari dagokionez, zeinetan 15% Foru Ogasuneko langile guztiei zabaltzea ahalbidetzen duen arau aldaketa lortu zuten. Ogasuneko langileen batzordea pozik agertu da arau aldaketa horrekin, naiz eta negoziazio maila irekitzeko eskatu duten. Ogasuneko langileek egin dituzten mobilizazioekin, parte hartzea oso altua izan da,
ekainean hasi ginen, bertan 2 mobilizazio deitu genituen, eta baita ere greba egun bat, Ogasunean lehendabiziko aldiz egin den greba bat, eta orain uda pasa ondoren mobilizazioei berriro ekin diegu, eta urritik aurrera ere gure aldarrikapenei kasu egin arte gu bertan jarrituko dugu. Sindikatuek diotenez, negoziazio mahai bat eratu bitartean mobilizazioekin jarraitzeko prest agertu dira. Mobilizazioek izan duten parte hartze handia azpimarratu dute ere. Dei egiten diogu lehen negozia ditzan lega erreforma berriaren nondik norakoak eta baita sindikatuan gainerako eskariak ere. Hala nola, lan gainkargen azterketa, zergadunarentzako arreta eta ikuskaritza bezalako funtsezko zerbitzuetan langile kopurua areagotu eta behin-behinekotasuna 8%tik bera murriztu. Beraz, argi utzi dute mobilizazioekin jarraituko dutela helburuak lortu ezean. Nafarroako Hezkuntza Publikoko sindikatuek agerraldia egin zuten atzo parlamentuaren aurrean. Bertan, negoziazio mahai sektorialetik alde egin izana adierazi zuten gobernuaren negoziazio borondate falta salatzeko. Biharko deitutako greba orokorrak beraz aurrera dirau. Nafarroako Hezkuntza Publikoko sindikatu guztiek Nafarroako gobernuaren negoziazio borondate faltargia salatu dute, eta hezkuntzako mahai sektorialaren bilera hasi eta 10 minutura altxatu dira. Honen bestez, biharko greba deialdiari eutsi diote. Hezkuntza Publikoko negoziazio sektorialeko mahaian parte hartzen duten sindikatu guztietako ordezkariek salatu dute, foru parlamentuaren aurrean egindako agerraldi labur batean batzarra utzi dutela departamentuak haien aldarrikapenei heltzeko borondate falta argia duelako. Carlos Jimeno Hezkuntza Kontseilariak inolako edukirik gabeko mahai sektoriala deitu izana kritikatu dute. Baita grebarako 2 egun falta direnean ere horretarako hilabeteak izan dituenean. Era berean, Carlos Jimeno Hezkuntza Kontseilariak sindikatuen jarrera kritikatu du. Quiero lamentar la conducta de los representantes sindicales en la pretendida mesa sectorial de esta mañana. Creo sinceramente que no han estado a la altura de los docentes y de las docentes a los que representan, y además creo que sabe mal por los interlocutores habituales del Departamento de Educación en esas mesas sectoriales, que son los directores y las directoras generales. Sindikatuek argudiatu dutenez, haien lehenengo ezustekoa departamentuak haien eskakizunak ez ezagutzea izan da. Bilera Nafarroako gobernuak deitu zuen. Foru Erkidegoko Hezkuntza Publikoan greba orokor bateratua egiteko deialdia dela eta lehen aldiz 2012tik. Osteguneko greba deitu duten sindikatuek elkarretaratzeak deitu dituzte 11etarako Altsasun, Elizondon, Lizarran, Iruñan, Tafaian eta Tuteran. Eta arratsaldeko 6etarako martxa Iruñeko Gurutze plazatik abiatuta. EH Bildu eta ERCek Fernando Grande Marlaska Espainiako barne ministroari eskaera egin diote Madrilgo Barajas aireportuan dauden 10 ekintzaile sahararrak Marokora deportatu ez ditzaten. Donostiako zinemaldiari dagokionez, Elena Irureta aktoreak atzo gauean jaso zuen zinemira saria bere ibilbide profesionala aintzatetsi duena.
Donostiako zinemaldiak euskal zinemari tarte berezia eskaini dio beste urte batez, ez baita ez ahaztekoa euskal zinemagintzak eta euskal industriak tokia irabazi dutela eta izar handiak ere badituztela. Elena Irureta, zalantzarik ez maitatua eta aitortua bide horretan esan da bezala, Donostiako zinemaldiak euskal izarrari aitortza egin dio eta bart gauean Donostiako Alde Zaharrean horren lekuko izan dira, gala horretan izan diren guztiak. Izan ere, hamarkada hainbatetako ibilbidea du Iruretak, antzerkigintzan, telebistan eta nola ez zinemagintzan, eta argi ez aktore gisa. Bakarrik baizik eta emakumeok profesionalki ere, zinemako alorre ezberdinetan utzitako arrastoaren lekuko bizia da Irureta. Zorionak baita geure eskutik ere, eta zer esan, euskal zinemak bere tokia irabazten segituko duela, Irizar saria eta Zinemirako erakusleioa horretan lekuko ditugu, eta bien bitartean aurrera segitzen du, alfombra gorrian oraindik ere izar gehiago, zinemako industriako ordezkaritza gehiago eta gala gehiago. Izan ere, Donostia sariak eta Zinemira saria aipatu badizkizuegu ere, datorren asteburu honi begira ere, maskorra, urrezko maskorra nork eskuratuko ote duen lehia bizia baita, sail ofizialean. Aurtengo Zinemira saria Elena Iruretarentzat da. Gora zinea eta gora zuek! Bueno. Lotxatuta egiten. Eixeila zai, lagunak, zer esan. Horea dela, zaria jasotzea eta ilusio handia egiten didala. Nik ez dut inoiz, zaririk espero, zaririk handiena lanean jarraitu alizatea delako. Baina bihotzez eskertze izuet, egun bereziontan, horrelako nire ibilbideari keinu politori egitea, mila esker benetan. Zinemirarekin jarraiki, saio honetan ikusgai dauden dokumental eta pelikulen proposamenekin dator aste honetan gure kolaboratzaile Alain Rekondo. Kaixo, gaurko saioan nola ez, zinemaldi ataz hitz egingo dugu. Ezin pasa, bertan gaur aste honetan murgilduta gauden zinefesta handi hau, mundu mailan oso ospetsua dana eta prestigio handiko zinemaldiataz disfrutatzeko aukera daukagu hemen Donostian eta bertan zaletuak garenok, bertan murgilduta daude eta gainera aukera desberdin oso interesgarri daude eta hauek ere pasatuko ditugu. Aurtengo edizioa 72. edizioa da eta larun bat hontan arte edukiko dugu aukera disfrutatzeko programazio desberdin hontaz. Aipatzeko iruditzait, urtero dan bezala Zinemira sekzioan euskal zine aukera edo proposamen desberdin eta ugariak direla eta hauei errepaso txiki bat egingo diogu, ez? Adibidez, Los Williamseko anaien dokumentala. Ciento volando, Arantxa Agirrek egin duen dokumentala Txillidaren inguruan, gaur bertan atxaldeko lauetan saio bat duena, eta benetan interesgarria dena iruditzen zaitena. Baita ere erreplika dokumentala Peio Gutierrezek zuzendutakoa, bere aitan inguruan eta Zikuñagako Virginiaren desagerpen inguruan egin duen dokumental oso interesgarri bat, ez? Baita ere desagerpen hori aitzaki bezala erabiliz, falta den horren garrantziaren inguruko ikerketa bat egiteko aukera aukin nun disfrutatzeko dokumentalaz eta benetan interesgarria iruditu zaiten gaur gauean, gaueko 10 eta laurdenetan azkeneko emanaldia dugu. Beste dokumental bat ere, Esto no es Hollywood dokumentala, Jone Ibarretxek zuzendutakoa, eta Ibarretxe anaien inguruan egin duen dokumentala, ez? Jone Ibarretxe Joseban alaba da, okerrez banago, eta Ibarretxe anaiak mundu audiovisualean pioneroak izan ziren Euskadi mailan, ez? Eta horren inguruan dokumental bat egin du eta irakurrietenatik benetan interesgarria izan da. Eta baita ere Inderkiaren Oihartzunak,
Amaia Merino eta Ander Iriarte egin duten filma, animazioko teknikak erabiliz, eta bueno, moindera 40 urte bizitako tentsio egoerak Euskadin erretratatzen duena, ez? Horiek izango zian Zinemira sekzio barruan kokatutako filmak, baino hortaz aparte ere bi film destakatzea iruditzait garrantzitsua. Alde batetik klausura izango dena, lehiaketatik kanpo klausura izango dena Marko filma, Jon Garaño eta Aitor Arregin film berria, ezagutzen ditugu Jon Garaño eta Aitor Arregin, Donosti eta Oñatiar zuzendariak, Loreak handia edo La Trinchera Infinita filmarekin filmografia oso interesgarria aurrera atera dutela edo Aidianak, eta Marko da beraien azken filma. Kasu honetan, Venezia Festivalean estrenatuko filma da, eta orain Donostiko zinemaldi honetan 3 proiekzio desberdin edukiko dituna. Esan bezala, lehiaketetik kanpo dago Venezian egonzalako, baino klausula modura ikusiko dugu filma. Erik Markoren historia reala kontatzen du, ez da dokumental bat, fikzionatuko filma da, baino bai kontatzen duela historia reala, ez? Erik Marko pertsonaiarena, orain dela urte dexente, Espainia mailan, ezaguna izan zena, estafa batengatik, ez? Kontatu zuen beha holokaustoko edo nazin konzentrazio kanpuko superviviente bat izan zala, eta historia horren inguruan, thriller moduko filma atera dute aurrera bi zuzendari euskaldun hauek. Ostirala eta larun batean izango dira emanaldiak, eta nahiz eta ez eduki aukera orain zinemaldian, gero seguru zine komertzialetan estrenatuko filma izan dagoa dela, eta jarraipena egingo diogu ziur oso interesgarria izango denik. Eta beste aldetik, kulinari sekzioaren klausura izango dan Eloio 2 filma estrenatuko da zinemaldi honetan, Donostia beteta dago kartel desberdinetaz, Netflixek ekoiztutako film berria da, nola ez, Eloio filmaren bigarrengo partia izan dena. Kasu honetan berriro Gaztelu Urrutia da zuzendaria, bilbortarra, eta esaten dugun bezala, bere historia originalaren bigarrengo zati hau estrenatzen du aste honetan. Berriro ostirala eta larun batean 4 emanaldi desberdin daude, eta interesgarri izango da jakitea ea gure zuzendaria bilbortarrak lortu duen interesa jarraitzen bigarrengo parte honetan. Hasiera batean Eloio bat filma, orain dela 4 urte estrenatu zen filma, arrakasta handia izan zuen Netflixen eta mundu mailan, eta historia oso kuriosoa kontatzen duna, baina ez dakigu lortuko duen historia berdina kontatuz berriro interesa duen filma sortzea. Egoa gara horren gainean, eta bai da iruditzait zoriontzekoa, hain film handia eta Netflixek hainbeste promozionatzen duen filma, ez bakarrik zuzendari, baizik eta gidoilari, musikari eta argazkilaritza barruan euskaldun jendeakin kontatzen duena, eta ospatzekoa iruditzaitena. Beraz, zinemaldietaz disfrutatzen jarraitzea eta ondo segi. Olatz Salvador abeslari eta musikagileak bere azken diska aurkeztu du gaur goizean Bilbon. Bertan izan da Xabi Alo. Olatz Salvador abeslariak bere 3. diska aurkeztu du gaur Bilboko Lasinsorga kulturgune feministan, Zainak eman du izena diskoak, eta 10 kantuz osatutako albuma ekoitzita aurkeztu du gaurkoan Olatz Salvadorrek, tartean Izaro eta Alba Morenarekin ditu kolaborazioak. Berarekin egoteko aukera izan du 11 telebistak. 10 kantako lan bat da, denbora luzez lantzen aritu naizena, eta badaude atzean hitzetan jolas batzuk, bidaia batzuk, musikan ere bai, eta espero dut mimozindako lan hau bera horrela iristea jendeari ere mimo horrekin. Nahiko desberdina da aurreko ekiko, eta justo uste horregatik ere interesgarria izan daitekela, beste bide bat hartu dualako. Esan diate elektronikoagoa ote den, baina egia da instrumentu organikoak ere badaudela, baina nolako joku bat egiten saiatu gera bi mundu horiek elkartzeko. Nire kasuan gorputzak eskatzen zidan justo aldaketa bat egitea, niretzako ez ezaguna zan leku batera jutea eta beste era batera lan egitea, ekoizpena ere desberdina da, orduan horregatik uste eta arriskatu naizela hotxekin ere jolastu dut, badakit jende bati ez zaiola hainbeste gustatzen joera berri hau, eta justo horregatik iruditzen zait ere beharrezkoa, justo. Gure aldetik, besterik ez gaurkoz. Beti ez dela, 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzue informazioa zabaldu nahi izanez gero.
Ondo izan eta bihar arte.